Berriz ere, aita Jaun eta nire ongile Don Antonio Maria Munibekoak bularretik bezala dakar nekazarien maitetasuna. Zein sarri entzun oiden Markinan eta bere inguruetan, Konde Peñafloridakoak baserritarri egiten dien agurre derra. Bestetik, ez da bizi bere borondatez eta aukera osoz baserritar eginda bezala, bai, herri handietako ospe, iskanbila eta kateatasunak baino nahiago du Munibeko jauregi baserrituan lauki egunak igarotzea, haundi usainik, alde batera lagarik. On ire salduntzoa. Jasotzen da zurekin eta zure arreba eta bere alaba biekin, jolasez bezala agirika, makortasun eta zigor gabe irakasten dituzula irakurtzen eta izkiriatzen. Zein ikusteko ederra, azitegi eta ikasleku egin den Munibeko etxea, eta zure arrebatzo Maria Pilar eta Maria Carmengo amandrean aldamenean berari dazkiatzen eskubularretan.